Kaixo, hemen beste perpausa batekin ut juntagailuaren erabilpena argitzeko. Bueno, hemen daukagu perpausa. Bolo ut domun mecum venias. Bai? Betiko lana hasiko gara aztertzen. Bueno, aditzak. Bolo dakat hemen. Bolo aditz irregularra. Singularreko lehenengo pertsona dugu. Orainaldia eta aditza. Eta hau indikatibos dago. Eta daukagu baita ere beste aditz bat hemen, venias. Venias, singularreko bigarren pertsona. Orainaldia baita ere aditza funtzioa, baina kontuz modua subjuntiboa da. Honek lagunduko digu gero jakiteko ut honen balioa zein izango den. Zeren hemen daukagu menpeko perpausa bat, ut honekin hasi egiten dena, hain zuzen ere, eta venias honetan bukatu egiten dena. Orduan, lehengo berdin, ez? Guk hemen badakigu menpeko perpausa dagoela, baina oraindik akaso ez daukagu garbi ze balio eman menpeko perpausa honi. Orduan, aztertuko ditugu uten inguruko hitz guztiak, eta horrek lagunduko digu gauza hauek argitzen. Bueno, a ber, bolo, zer esan nahi du bolo? Bolo da nahi dut. Orduan, sujetoa nik. Hemen eliptikoa dago, ego bat. Vale, nik nahi dut. Azter ditzagun hor dauzkagun bestiak. Bueno, domum. Domum da domus domi, bigarren deklinamidekoa, akusatibo, singular, femeninoa. Baina ze funtzio ukiko du? Venias da etorri aditza. Eta etorri aditza ezin du eraman osagarri zuzena. Baina mugimendua adierazten duenez, orduan akusatibo hau izan daiteke aditz laguna, batez ere horregatik, ez aditza mugimenduzko aditza dalako, mugimendu adierazten duelako. Orduan, hau itzuli beharko dugu gero, nora horren erantzuten. Eta mecum da pertsona izen ordainaren ablatibo forma. Ablatibo, singular, maskulino du femenino, hemen ez dakigu, berdin dio, aditz laguna norekin. Ez, taka kub honengatik norekin. Bueno. Eta orduan, utekin zer egiten dugu? Orduan, pentsatu behar dugu, gogoratu behar dugu, ikasi egin dugun teoria, eta esan, a ber, ut, ze gertatzen da ut juntagailuarekin? Esaten genuen, etor daitekela indikatibos lagunduta edo subjuntibos lagunduta. Indikatiboarekin etortzen denian, da, edo denborazko menpeko perpausa gehienetan, enean, juntagailua, edo konparaziozkoa edo konparatzailea bezala. Eta subjuntiboarekin datorrenean, esan daiteke perpausa konpletiboa, ela, helburuzko perpausa, zeko, kontzesiboa, arren, edo konsekutiboa. Bueno. Orduan, kontutan hartuta, venias subjuntibos dagoela, lokailu honek subjuntibo honekin datorrela, horrek pentsarazi behar digu, balioa hartu behar dudala, lau hauen artean. Artetik, eta orduan, momentuz, ez perpausa honetarako, enean eta bezala, baztertu behar ditut. Bueno, aipatu behar dizuet baita ere, egoera honetan ez badago beste hitza, beste modutan esan da, arren, edo hain esen balioak hartzeko, ut horrek euki behar du inguruan bai aurreko perpausan edo hurrengoan adverbioak edo adjetiboak bere esan nahia indartu egiten dutenak.
eta ez da kasua. Orduan, pentsatu behar dugu edo ela edo tzeko dela. Bai? Baina, lehen egin genuen moduan. Lehenengo, ez bagaude ziur bi hoien artean zein dan, egingo dugu, itzuliko ditugu, ezagutzen ditugun hitzak, guztiz ziur gauden hitz horiekin, hoien esan nahi emango dugu, nahi dut domun, esan dugu nora, beraz, etxera, mekun, nirekin, eta beniaz da etorri, baina subjuntiboko orainaldia. Etor, bueno, zer egiten dugu orain? Nahi dut etxera nirekin etor zaitezen, eta orduan zer ipintzen diota bukatzeko? Zaitezela, zaitezela edo tzeko, pues orduan etortzeko. Nahi dut etxera nirekin etortzeko. Nahi dut etxera nirekin etor zaitezela. Nik uste dut hemen garbiena da hau. Euskeraz etortzeko hau ere zentzua ondo egon daitekela, baina garbiena zaitezela dala, ez? Orduan, esan dezaket, ut honen balioa da konpletiboarena, beraz, menpeko perpausa hau da menpeko perpausa konpletiboa. Bai? Eta orduan, azkeneko esan nahia moduan, ja garbia, nahi dut, nirekin, etxera, etor, zaitezela. ¿Está? Zaitezela. Concho. Mierda. Horrek.